Eta horretan auzoetan, denda barrik eta taberna barriek eta bere sortu ziren, ez da? Beste erabateko komertzio batzuk eta bere zabaldu ziren. Bueno, eske ia orduan ikuste du, ia orduko ia asike euela zeo zer, movimentu eze, claro. Tabernak, berrizen tabernak, bastante, además, Osunetan eta bastante, guazan. Osunetan, baina... Bai, eta hemen kalien ez, kalien, ez dakit, bi edo hiru, baina Osunetan bezpentzaue taberna askotzatik. Honek, por ejemplo, Matzan, taberna bat edo bakarrik da, egiz, aztau, eta jente pilo bat bizi da. Eta gero, klaro, dendape orduen bai huesan, eta Osunetan be, orduen ja hasi ziren zabaltzen. Eta zentruen bertan be, bai, ze zentruen Marieni bezen hauen, gero beste bat honek zelan dekoen arek izena. Agerrena. Agerrena, bai. Berrizko olakutan plazan, han beste euen tabernie, dendie eta reindegixe, hirurek eukezan. Baina hori, eta klaro, lehen hori, Ausunektako tabernetan eta eukezan horien dendatxuz. Hemen hau ganeketxe tabernie be, bauken bere dendatxua aparte. Ausunetako taberna eta denda txikitzuek.